Lehenik eta behin, egunon eta mila esker aurkezpen honetara gerturatu zareten guztioi, gerturatu bai presentzialki, bai virtualki ere. Gaurko egunean, Egarria izeneko eleberria aurkeztuko dugu, Josu Penadesek idatzia, Josu Penades Bermeo jaioa 1962an, eleberri idazlea batez ere, nik uste, honekin dagoeneko 6. eleberria baitu. Batez ere, esan ezagun narrazioa eta eleberria, idatzi eta argitaratu izan du. Eta eleberri idazle izateaz aparte, Albertania etxeko egile bat ere bai, azken batean, liburu hau bere laugarrena da, gurean ateratzen duena beraz, Albertania etxeko autore bat dela esan genezake. 2006an argitaratu zuen bere lehen eleberri Albertanian, Etxea injustu izenekoa, 2009an bigarren bat, Jantzi Beltz bi, eta 2012an, beraz duela 11 urte dagoeneko, 3. bat, Ileak uretan izenekoa. Egarria beraz, laugarrena, 2023 honetan argitaratzen dena. Zer eskaintzen digu, Josu Penadesen eleberri berri honek? Lehenik eta behin hasteko, nik uste, nortasun handiko protagonista bat, personaia nagusi bat, narratzailea bera. Galo izeneko mutiko bat, adin zehatzik ez zaio aitortzen eleberrian, baina nik uste hori haurtzaroa atzean uzten ari eta nerabezaro betean iaia heldu izateko pauso horretan, segurazki garaia tokatzen zaiona baino lehen, heltzen ari den mutil bat da Galo, eta nolabait kontakizuna narrazioa martxan jartzen du hain justu, Galok bizitzen duen edo bizitako gertaera lazgarri batek, horrek jartzen du martxan kontakizuna, gertakizun horrek martxan jartzen du mutikoaren kontakizuna, berorri zuzentzen zaion persona bati, kasunetan ere ez dakigu zehazki nor den berorri hori, ez dakigu, imagina dezakegu, polizia, epaile, gisa batean behintzate autoritate moduko bat dela, beraz, narrazioa zuzentzen zaio 3. persona horri, eta hortik abiatuta, konfesio moduko horretatik abiatuta, egiten duena da personaiak, protagonistak, bere bizitzaren berri eman, bere bizitzaren berri eman, nolabait bere familiaren berri, aita nagusiki, hemen keinu afektibo batez aitxe giza izendatzen dena, aita personaia nagusia importantea ere, novela honetan, baina amari buruz ere bai, zoritxarrez behar baino lehen hildako ama horren berri ere ematen digu, auzo ez ere hitz egiten digu, Eloisa, izeneko emakumeaz, nolabait ama orde gisa ere ulergen ezakeen personaia horretaz, Eloisaren alabaz, Mikaela izenekoaz, hitz egiten digu ere bere haurtzaroaz, esan dezagun mutiko bat da, baina haurtzaroa duen mutiko bat da, hau da, bere eskola garaiaz adibidez, eskolan bizi izan zituenak eta aipatzen dizkigu, eta gero ere familiak nolabait gorretzen duen sekretu handi bat, inolaz hemen argituko ez dugun sekretu bat, hau da, irakurlearen esku utziko dugu, baina nolabait, familia zabal esan dezagun horren inguruko kontakizun bat da liburua. Aitaren figurak esan dugu pisu handia duela, aitaren joan etorriek pisu handia dute eleberrian, nolabait aitaren alkoholismoak, aitaren apostu zaletasunak batez ere, beraz, familia giro horretan, kokatzen den kontakizun bada. Gero fizikoki ere, geografia batean kokatzen den eleberria da, eta pintzela da gutxi batzuez azaltzen zaigun geografia, adibidez Sollube mendia agertzen da momentu batean, Bermeo bera ere, erosketak egitera joaten den momentu batean, personaia. Beraz, familia bat, leku batean kokatua,
Eta gero nik uste giro bat ere, proposatzen duela eleberriak. Giro bat noski itxia, hertsia, lehorra, bueno, aipatzen dira sargoria, beroa nolabait, ekaitza ematen du, ekaitza lertu aurreko giroa dela, suzkoa ere bai momentu batean, eta pixka bat horren kontrastean, tituluak erreferentzia egiten dion egarria, egarria ez noski, nolabait, ure edateko grina hori asetzeko beharra, baizik eta gero ere, bestelako egarria, zerbaiten desioa, desira oso indartsua dena liburu osoan zehar, ez dakigu mendeku egarria edo incluso klase mendeku ere pentsarazi dezake, momenturen batean edo bestean. Orduan, ez dugu eleberriaz gauza askoz gehiago argituko, ez diogu irakurleari deskubritzearen plazer hori kenduko, baina nik bai, aipatu nahiko nituzke adjektibo batzuk, ez da liburu bat bereziki adjektibo aldetik oso aberatsa, esan dezagun, gainera adjektiboak gaur egunean nahiko prentsa txarra ere badu, literaturan oro har, adjektiboan erabilera gehiagizkoa ez da oso ondo ikusia, baina aipatuko nituzke hiruzpalau adjektibo nik uste ondo definitzen dutenak Josuren eleberria. Eta bat da, minimalista dela, esan dezagun, ezurdura baino ez duela agertzen, kontakizunaren ezurdura, hitz doiak erabiltzen ditu, doiak bi zentzutan, hitz esan dezagun neurtuak, ondo kalkulatuak, baina gero ere hitz justuak, hau da, hitz benetan momentu bakoitzean erabili behar diren hitz horiek, esan dezagun errazki irakurtzen dela liburua, estilo ustez erraz batean dagoela iditzita, baina inoiz ezer idatzi duen inork badaki, hain justu, estilo ustez erraz hori dela lortzen zailena, hau da, depurazio hori, soiltasun hori, bertan gauzak modu horretan esatea, ez dela bat ere erraza, naiz eta itxuraz, erraza ematen duen. Orduan nik uste liburu bat, patxadaz irakurtzekoa dela, hau da, azaleko irakurketa batean, oso harin irakurri daiteken liburu bat da, baina eskatzen du bestelako irakurketa patxadatsuago bat, eta hain justu xehetasunetan erreparatzea, eta esaldien laburtasunarekin gozatzea, hitzen doinuarekin, eta irakurketa, esan dezagun, arduratsu bat eta patxadatsu bat eskatzen duela. Gero beste adjektibo bat erabiliko nuke, eta da atabikoa. Atabikoa, egia da, kontakizuna, kokatuta dagoela duela ez hainbeste, jarretzagun 60 bat urte, 60 bat urte, 1950, 60ko hamarkada horietan, baina oso atzetik datorren mundu bat kontatzen du, hau da, geuk ezagutu duguna, ezagutzera iritsi garena, baina dagoeneko desagertuta edo desagertze bidean dagoena, bai, oso atzera, eginarazten digun mundu bat, antzinakoa, eta behintza materialki, gero, tira, nik neuk zalantza egingo nuke, mundu hori adibidez moralki erabat desagertu ote den gure garai honetan, nik esango nuke ezetz, moralki ez dela indiferentea gure mundua, duela 60 urtekoa gandik. Baina, bai behintza materialki, ikusten da hor badagoela salto bat eta galera prozesu bat nolabait, eta beste adjektibo bat erabiliko nuke eta da telurikoa. Telurikoa, ze bai, lurrak eta naturako elementuek eta pisu handia dute eleberri honetan, zuhaitzek, iturriek, fenomeno meteorologikoek, animaliek, eta pixka bat horien guztien inguruko hiztegiak ere badu pisua, eta hor irakurleak aurkituko du zer gozatu, behintzat ni naizen irakurle honek aurkitu du aspektu horretan ere, Eta azken adjektibo edo azken definitzaile bat erabiltzeko, eta paradoxikoa badirudi ere baina lotzen da ere, aipatu duguna oraintxe, moralkia gauzak hainbeste aldatu ote diren, eta da gaur-gaurko kontakizun bat aurkezten duela liburuak. Gezurra dirudi, baina irakurlea erraz asko identifikatuta sentituko da, bertan irakurriko dituen gauza asko eta askorekin. Eta zentzu horretan ni neu irakurri bitartean, liburu irakurri bitartean,
burua etorri zaizkit hainbat autore, ez? Pixka bat, zuk Josu, liburu honetan egin duzun literaturarekin nik uste bat etorriko liratekenak, eta lehenengoa ezinbestean nik uste Juan Rulfo izan daitekela, ez? Haren eleberriak eta badute, ez? Zurearekin aire moduko bat, ez? Pixka bat kontatzeko moduari dagokionez, eta gurean segurazki Angel Lertxundiren lehenengo liburu haiek, lehenengo eleberria haiek behintzat, honen aire bat ere badute, eta tira, etxe honetan bertan, Alberdanian, azken aldian publikatu ditugun liburen artean, adibidez nik lotuko nuke zurea, Elisa Levi baten eleberriarekin, edo Irene Solaren eleberriarekin, behituzte puntu komun batzuk, ez? Beraz, hor badago hildo bat, ez? Badago bide bat, zuk autore bezala jarraitu duzuna, edo jarraitu duzula ematen duena, ez? Gero, nahi baduzu, aipatuko duzu horren gaineko zeo zer, baina gero ere argitaletxez bezala, ez? Tira, badago hildo bat, ez? Ematen du jarraitzen ari garena, ez? Eta tira, hori irakurleak deskubri dezala, ez? Nobelari buruzko gauza gehiago, eta nik bai gonbidatuko nioke jendeari, hori, animatzera eta irakur dezala liburuaz. Benetan egiten badu, ez? Liburuak eskatzen duen patxada horrekin eta gorputzaldi horrekin nik uste disfrutatuko duela. Nik hasteko aurrenekoz eskerrak aritzi egindako sarreragatik eta behintzat novela edo eleberria idazten ari nintzela garai batean behintzat bielagun egiteagatik. Eta baita ere Jorgeri eta Oiarri lan hau argitaratzeko izan duten interes, gogo eta arduragatik. Eta bide batez utziko didazu eskerrak ematen euskarazko lanak argitaratzen dituzten argitaletxetako arduradunei ere. Nik ez dakit jabetzen garen zen nolako lana egin duten eta egiten ari diren euskal kulturaren alde oro har eta literatur sistemaren alde bereziki. Beraz, bigarren horregatik ere, eskerrik asko, bai Oiar eta bai Jorge. Nik gaur argumentua laburtzeko bat banuen, baina aritzen hitz egin utziko zaituztet. Eta nahi ditut eleberri honen bi ezaugarri azpimarratu. Lehenengoa da, behintzat nire planteamentuan, eleberri hau gizakiari dagozkion bi ezaugarri buruz ari dela. Edo beste hitz batzuekin esan da, giza izaerari buruz ari dela, giza kondizioaz ari dela. Jakina, nire interesatzen zaidan literatura giza kondizioaz ari bada, nik arreta berezia jartzen dut beti pertsonaiengan. Eleberri honetan bi dira pertsonaia nagusiak. Galo protagonista eta aita antagonista. Eta motz-motzean utziko didazue, Galoren ikuspegitik hiru gai aipatzen eta aitaren ikuspegitik bat. Aritzen zerbait aurreratu du, saiatuko naiz pixka bat biribiltzen. Galoren ikuspegitik begiratuta hiru gai nagusiak zeintzuk lirateke gehiago daude, baina nik azpimarratuko nituzkeenak. Lehenengoa egarria, liburuari izenburu ematen diona. Baina abiatu egarritik abiatzen gara. Hau da, halako premia fisiologikoa, premia primarioa. Baina egarri hau bestelako ur batzuen metafora da. Besteak beste maitasun egarriaren eta mendeku egarriaren metafora. Maitasun egarria esaten duenean zer esan nahi dut? Motz-motzean, Galo bere etxea izango zenaren atarian utzia izan zen Jaioberritan. Amak onartzen du, baina Galok 6 bat urte zituenean hil zitzaion, eta aitaren ardurak bestelakoak dira. Mendeku egarriari dagokionez, hori litzatekelako bigarren metafora, egarriaren bigarren metafora, hor Galok bere barruan halako borroki ikaragarria du. Nori hartu behar dio mendeku aitari, emanetzion guztiagatik, hor gabezia eta utxune bat duelako afektiboki, mundu emozional horretan, eta baita aitaren hiltzaileei ere, baldin eta lakorik bazen, argumentuan badelako, motz-motzean esan da, Galo ikuiuko ganaduen marruek esnatzen dute goizaldean. Iaisten da ukilura, eta handik ikusten du, etxe aurrean sutea piztu dela. Sutea apaldu denean, konturatzen da aita hil dela sutean. Jakin nahi du, istripo izan den, ala aita hil egin duten. Bigarren gaia Galoren ikuspegitik begiratuta, munduari zabaltzea. Azken batean, Galok
bere bizitzaren nolabaiteko laburpen egiten du, eta horrela bere bizitzaz jabetzen doa. Lehen esan du Aritzek, zenbat urte ditu Galok? Bueno, ez du zehazten, baina eskolarari da, eta bueno, izan litzake 13, nik nire buruan hor kokatzen nuen, baina gauzatxo bat, 13 urteko mutiko bat gaur esango genuke nerabezaran dagoela. Nire galdera da garai hartan, ikusiko zein izan liteken garaia, bal zegoen nerabezarorik. Asko ziren haurtzarorik gabeko gazteak, eta hor uste dut. Eta hirugarren gaia Galoren ikuspegitik begiratuta nortasunaren eraikuntza. Eta landu nahi izan dudan gaia, hemen literaroki beti ere, izan da, gure nortasuna, gure identitatea eraikitzen dugunean, zenbat dago gure esku eta zenbat da inguruaren eragina. Gero, pertsonaia honengan, Galorengan, aitaren apostuak, apostu mundua eta jokoarekiko mendekotasuna eta baldintzatzen ari da. Ez dut zango era bat, ez dagoelako ezerrera bat baldintzatzen duen, baina... Eta aitaren ikuspegitik begiratuta aurreratu zen den gai nagusia, jokoarekiko mendekotasuna. Zehaztuko dut, nik nire buruan historio hau, kontatzen duan historioa, 1950ko hamarkadan kokatu dut. Baina neuretzako euskarri moduan, zergatik, hor kontatzen duan historioa, hor kontatzen dituan egoerak, nik uste dut unibertsala direla. Modu berean koka daitezkeela duela 20 mende, zein gaur egun. Duela Zelanda berrian, zein hemen. Aldaketa, mutatis mutandi, baina nolabait jorratzen diren edo behintzat barkatu. Nik jorratu nahi izan dituan gaiak, lehen esan duen moduan, gizakiari dagozkiona direlako, giza izaerari dagozkiona direlako. Esan dut, bi gauza azpimarratu nahi dituela gaurko honetan, ez da? Bigarrena da, liburu hau literatura ulertzeko modu baten emaitza dela. Niretzat literatura artea da, hitz gutxitan esan da. Eta niretzat edozein ekoizpenek, edozein jarduerak arte izateko bi baldintza behintzat bete behar ditu. Aurrenekoa da pentsamentu kritiko elikatzea, eta bigarrena da proposamen estetiko bat egitea. Lehenengori buruz, pentsamentu kritikoa elikatzeari buruz, 3 zertzelada emango ditut. Literaturak emozioak ziztatzen ditu. Arrazoimenari, nolabait, eraginarazten dio. Literaturak egoera batzuetan edo batean behintzat murgilarazten gaitu. Eta horretan galderak egitera gonbidatzen gaitu. Eleberri honetan lehen aipatu ditugun gaiei buruzko galdera daude, ezta? Egarriari buruz, maitasun egarria, mendeko egarria, identitatearen eraikuntza, eta bar, eta bar. Bigarren zertzela da, literaturak pentsamentu kritiko elikatu nahi badu, edatuen dagoen ikuspegitik, begiradatik, kanpo bestelako ikuspegiak eta bestelako begiradak ere badaudela erakutsi behar du. Etzeko diazu adibidetxoa jartzen. Nik esan dut, nire buruan, 1950ko hamarkadan kokatzen duela historioa. Gehienok, gaur egun, edo bintzat, garaiura ezagutu, nik ez dut ezagutu zuzenean, baina ezagutu ditugu orduko, gizon eta emakumeak, adinekoa badirare, badagoelako irudipen bat, orduko emakumeak eta gizonak basati samarrak zirela, uzkurrak. Hau da, ez dutela erraz azaltzen maitasun keinurik, samurtasun keinurik, ahultasun keinurik. Baina garai hartako emakumeak eta gizonek ere behar zuten, edo bazuten maitasun egarria, bazuten samurtasun egarria, bazuten babes egarria. Batzutan topikoekin epaitzen ditugulako garaiak, epaitzen ditugulako pertsonak, epaitzen ditugulako testu inguruak, ez da? Hor utziko dut. Hirugarren zertzela da pentsamentu kritiko elikatzeaz. Nik uste dut literaturak bere ekarpen egiten duela norbere burua ezagutzeko, eta jakina norberarena ezagutzeko aukera eskaintzen duen ein berean, baita ingurukoen ere. Beste modu bat ere zan da, gu eta gizartea, gu eta mundua ulertzeko bere ekarpen egiten du literaturak ere. Beste galdera bata, barkatu, ni nahi zinor epaitzen ari, gaur egun literaturatzat jotzen dugun, gauza asko literatura denala ez. Jakinda, mota askotako literatura daudela eta egon daitezkela. Esan dut, niretzat liburu hau literatura ulertzeko
modu jakin baten emaitza dela, artea dena. Esan dut, niretzat artea izateko edo zein jarduerak, baldintza bi bete behar ditula, eta bat izan da, pentsamentu kritikoa elikatzea. Bigarrena, lehentxeago esan dudan moduan da, proposamen estetiko bat egitea. Bueno, eta hemen ere utziko didazue 3 zertzela da ematen. Lehenengoa, eleberri hau idazterakoan erabiltzen duan kontaketa teknikaren ezaugarri nagusia nik uste destilazioa dela. Destilazioa. Lehenengo zertzela da honi buruz. Destilazioa bai hizkuntza literarioari eta bai darabildan hizkuntzari dagokionez. Hau da, nik Aritzek esan duen bezala, nik kontatu nahi izan dudan historia kontatzeko eta sentiarazi nahi izan dituan emozioak sentiarazteko, beharrezkotzat jo dituan pasarteak aukeratu ditut. Eta pasarte horiek, hau da, beharrezkotzat jo izan dituan neurrian garatu izan ditut. Eta modu berean jokatu dut, hizkuntzaren erabilera egin ere, adjektiborik ia ez dago. Baina hitzak aukeratzerakoan ere, saiatu izan naiz, hoixe, beharrezkoak, gainerako guztiak kanpora. Bestelako narratzaile baten eskuetan, behar bada eleberri honek 300 orrialde edo gehiago izan zitzakeen. Horutziko dut. Bigarren zertzela da, niretzat bilbea, trama, bada amo bezalakoa zertarako, tonua, erritmoa, hitzen aukeratzea lantzeko, esaldiak eraikitzeko, unibertso bat sortzeko, mundu ikuskera batean murgilarazteko. Eta 3. zertzela da proposamen estetikoari buruz edo destilazioari buruz. Niretzat honetarako garrantzitsua da hizkuntzak eskaintzen dizkigun aukerak aztertzea. Eta gaurko honetan hizkuntza esaten duan euskara esan nahi dut. Baina nire naiz euskara niretzako lanabes literario bezala. Oda, askok erabiltzen dute hizkuntza baldosa bat balitz bezala. Ez dira usartzen tolesturarik niminoen ere egiten, kraskatuko zaien beldurrez. Bai, nik hori egokitza jo dezaket testu formaletan. Baina nik literatura egiten dudanean, hizkuntza darabit orea balitz bezala. Bat, ore hori egiteko, nahitezko osagai batzuk erabi behar ditugu. Bi, ore hori malgua da, forma eman behar ditugu. Eta 3, ore hori labean sartzen dugu. Eta labean gehiago ala gutxiago erredezakegu. Azala zigortuago utzi ala guriago. Eta nik esaldiak eraikitzen dituanean, arreta berezia jartzen dut. Hau da, pentsamentuak, emozioak, hitzak nola datozen narratzailearen edo pertsonaiaren burura. Eta gero aztertzen dut, hizkuntzak ze aukera eskaintzen digun horretarako. Eta batez ere, aztertzen dut, euskarak galdegaiaren jokoa. Hau da, galdegaia esaldian non kokatu behar dugun erabakitzeko, zorrotz jokatu behar dugu. Eta nik uste dut hor dagoela gakoa, batzuta, edo behitzan nire planteamentuan, darabildan hizkuntzan. Eta gero badakit hizkuntzak malgutasun ikaragarri ematen didala, gainerako osagaiak esaldian kokatzeko. Nik ikusi izan dut, eleberri honetako narratzailearen eta pertsonaien esaldiak soiak bezain sotila behar zutela izan. Soiak bezain ederrak. Utziko didazue, edertasun honi buruz hitz egiten. Claro, edertasun ere, estetikaren historian ere, nahiko kontzeptu zabala delako. Lehen esan dut, irudipena dugula 1950ko hamarkada horretako emakumeak eta gizonak nahiko basatiak, uzkurrak zirela, kostatu egiten zaiela, edo zitzaiela, batzuen bizidelako oraindik, maitasun keinurik, samurtasun keinurik, gozotasun keinurik azaltzea. Baina haiek ere maitasun egarria zuten, samurtasun egarria zuten, eta bat, nola islatu hori? Garo, nire interesatzen dena da, hizkuntzaren bidez, haien mundu ikusker hori islatzea. Halako poetikotasun lehor batez. Zu lehor hitzera bizu, aurrenekoz, tal, poetikotasun lehor batez. Hau da, harridura markarik gabeko poetikotasun batez. Edo usten badiazue, halako lirikotasun mikats mingotz batez. Eskerrik asko. Eta inork ez badu galdetzen ezer, nik badut galdera txiki bat, besterik ez bada
ez dakit, eleberri honen kasuan adibidez, zer den lehen da bizi, ez? Personaia batzu diren, egoera batzu diren, ideia batzu diren, ez? Zuk ideia horiek nolabait personaia eta gertara batzuen bidez garatu nahi dituzunak, edo zerke piztu du kasu honetan, ez? Eleberri hau eta zer martxan jarri du, ez? Batzuetan idazten dugunok idazteari buruz ere gogoeta txiki batzuk egiten ditugulako eta irakurtzen dugulako. Eta niko gogoan dut adibidez Nabokovek esaten duenean, literatur lan baten unitatea zein da? Zein da, eta berak esan du, estiloa eta egitura. Claro, hori Nabokovek esaten du. Baina badatu hor ez da Proust eta esan du kapituloa. Eta badatu Bonville edo Hemingway eta esaldia. Bakoitza badu bere nolabaiteko unitatea, bere zelula. Netza pertsonaia dira. Baina, esan ditut hor ez da, begira, esaldia, kapituloa, Faulknerrek esango du irudia, Manek ideia, nik esatu, netza guztiak. Zaila da guztiak hor txirikordatzea eta aldagai guztiak edukitzea, baina nik gogoan dut artikulu bat irakurri nuena Maidenena, Aparizio Maidenena, bien bedatzen da, operetu 2012an edo, eta argi egin zidala horrek ez da zuen jozu. Ez literatu egiten denean, alden neurrian, aldagai horiek guztiak erabili behar dira gogoan. Zeratik, liburua aldagai horiek guztiez osatua dagolako. Baina abia puntua, eta orain zuzenean erantzun da, eleberri honetan eta nire gehienetan pertsonaietan dago. Netzako pertsonaia dira garrantzitsuak. Eta literatura egiten pertsonaia jakina, pertsonaia horiek giza izaera zarri nahizelako. Giza kondizioa zarri nahizelako. Eta nik estimatzen duan literatura horri buruz delako. Lehen egin dudan alako argumentuaren laburpenean ematen du, eta irratian ere intrigazko lan badela. Ez zait bat ere interesatzen intriga. Beste kontu bat, amu moduan erabiltzea, irakurketa erosoa eta gozoa izateko. Eta liburu honetan apostu badago. Historioa erraz ulertzeko moduan, edo nork ulertzeko moduko historioa. Baina gero, nork bere irakurketa maila ditu, nork bere eskarmentuaren arabera, nork bere bizikizunen arabera. Azken batean, norberaren begiraden arabera. Eta nik uste dut, nik gero eta gehiago, ez da gehit, baloratzen duan literatura hori dela. Itxuraz erraza dena, kontatzen duen historia erraza da, baina zenbat irakurketarako bide ematen duen. Ez dakit erantzun dizuen. Bai, primera, ezkin mezu hau, ezin hobea dela, liburu honen aurkezpena izteko, ez? Irakurleak adina irakurketa izango dituen liburu honen aurkezpena izteko, eta besterik ez egeratzen, eskerrak eman zuei guztioi berriz ere, ona gerturatzegatik aurkezpen honetara, eta baita pantailaz bestaldean zaudeten, eta Josu, sorte hon liburuarekin, eta plazera izan da, editatzea.